ditatu emateatik, ez lehenengoa, ba, guk orain une honetan bizi dugun zahartze prozesu hori, ez, geldiezina gure lurralde honetan, Euskal Herri osoan, gure inguru guztian, baina Gipuzkoan bereziki, guk oso kontutan daukagula, datuak benetan kezkagarria dira, esan beharra dut adibidez 2021an edukiko ditugula ia 29.000 pertsona gehiago laurogei urtetik gorakoak eta bueno ba menpekotasuna duten adineko pertsonak zahartze prozesu horrek beraz ekarriko ditu adineko pertsona gehiago baina adineko pertsona menpeko gehiago menpekotasun gehiago dutenak eta hori da ba foraldeen ikuspegitik benetan kezkatzen gaituena eta benetan okupatzen gaituena hori da guk daukagun lehentasun nagusia horregatik da ezinbestekoa egoitzetan ba plaza gehiago dukitzea eta gaurkoa da horren adibide bat baina ez dugu ahaztu behar zahartze prozesu horrek baita ere behar duela beste estrategia mota bat. Bueno, bagia da egoitzak beharrezkoa direla, plazak beharrezkoa direla, baina personak, adineko personen 80-90 gorak nahi du bere etxean bizi. Eta horregatik da horren garrantzitsua baita ere egoitzekin batera ba, estrategia batzuk edukitzea personak nahi duenak bere etxean ba, bizi izaten jarraitu bala izateko. Hori da pixka bat baita estrategia orekatu hori, eta nire partetik bintzat esan guk daukagula estrategia guzti hori ba, punta-puntan ikertzeko eta aztertzeko ba, proiektu bat, Pasaian jamartxan jarriko duguna, Dinberri izaneko zentrua, eta horrek ekarriko dugu baita ere berrikuntza. Ikusten dugu estrategia guzti horrek behar duela baita ere berritxu, urrats berriak eman, gizarte osoarekin partekatu, sektore ekonomiko, sektore sozialarekin, guk Gipuzkoan horren indartsua daukagun hirugarren sektore horrekin partekatzeko ezinbestekoa dela ba, gune hori edukitzea eta hori behar den bezala indartzea. Eta azkenean zahartze osasuntsu bat da guztiok daukagun helburu nagusia. Gero beste erremediorik ez dagoenean, menpekotasuna dagoenean, ba, personak ondo zaindu behar dira, baina ahalik eta gehien atzeratu behar dugu zahartze prozesu hori, eta hori da guk daukagun helburua baita. Guztion artean, benetan Gipuzkoan ikuspegi sozialetik estrategia egoki bat eduki dezagun, ba, persona nagusien ikuspegi. Bueno, guretzat pozgarri da, gaur bai Markel batetik eta Maite bestetik hemen egotea, bueno, ba, legegintzaldiko helburu bat genduken, 2009an ia unitate berrie martxan jarri zanetik, hor 15 plaza genitun, bueno, ba, kontzertatu nahien edo martxan jarri nahien. Eta, bueno, guretzat, bueno, ba, bide hori egitea eta Aldundiaren eskutik bueno, ba, egitea eta Aldundiaren helburu orokorrekin ba, bat egitea eta behasen aukeratzea ba, plazak gehitzeko, helduentzako plazak gehitzea, ba, bueno, guretzat, ba, bueno, zoriontzekoa da eta guretzat egun garrantzitsua da gaurkoa. Arango itin beste 15 plaza edukiko ditugu eta eskerrak eman Aldundiari. Ba, bueno, bide hauek errez esaten die, baina bidea egin behar da eta kostatako izaten da.